gazteak larrialdi egoeran daudela salatzeko eta eraldaketa soziala eta burujabetza aldarrikatzeko mobilizazio nazionalak eginen ditu Ernaik maiatzaren 7an. Gazteriaren prekarizazio prozesuak azken hilabetetan azkartu egin dira. Kapitalak COVID-19ak eragindako osasun krisia aitzaki hartu du gure bizi baldintzetan atzera urratsak emateko. Era berean aurretik zetorren krisi ekonomiko, sozial eta ekologikoa azaliratu eta ikustarazi ditu. Emantzipatzeko ezintasuna, lan baldintza prekarioak lana aurkitzen baldin badugu, ikasketa prozesu amaigabeak eta honekin lotuta ekarri dituen ondorio psikologikoak modu bortitz batean zeharkatzen gaituzte. Irati, Aritz, Saioa eta Imar. Laugazten afal hauek modu batean ala bestean prekarizazio egoera hauen eraginak pairatzen dituzte euren egunerokotasunean. Eta hauek dira euren testigantzak. Irati naiz eta 23 urte ditut. Irakaskuntza ikasketak egin nituen eta ikasketak egin bitartean eta ondoren lan prekarizatuetan egin dut lan soilik. Udako lanetan, kontraturik gabeko lanetan, aldi baterako kontratuekin eta orokorrean zaintza lan prekarizatuetan. Sistema publikoan lan egitea odisea hutsa da eta horregatik epe laburrean behintzat ez dut lanean hasteko aukera askorik ikusten. Ni Ariz naiz, 20 urte ditut eta Gasteizen gizarte langintza ikasten dut. Ikasturtea hasi baino lehen, Euskal Herriko Unibertsitatea klaseak presentzialak izango zirela baieztatu zigun. Nafarra garen 100 ikasle bezala Gasteizen pisu bila hasi nintzen, ikasturte berriari normalitatez ekingo geniolaren ilusioz. Baina ikasturte hasi bezala EHU presentzialtasuna bermatu ezin zuela jakinarazi zigun. Klaseak bi astetik behin hiregunetan soilik presentzializatera pasatuz. Egoera honek hilabetean 6 egunez erabiltzen dudan pisu bat ordaindu behar izatea eta unibertsitateko kidekin nuen harremana etetea ekarri du. Honen aurrean unibertsitateak ez du inolako soluzio biderik eman. Aimar naiz, 25 urteko gaztea. Pandemia izanetik gazteon eskubideen urraketa sistematikoa eman da, kalean egotea debekatu digute, harremantzea debekatu digute eta non egongo gara ba gazteok ez badigute ematen aisialdi eskaintza alternatiborik. Hilabeteak darama antsietatearekin, egoera hau noiz bukatuko ote den esperoan, lagunekin egoteko eta harremantzeko espazioak berreskuratzeko nahian nago. Gazteok ezinbestean aisialdi eskaintza komunitario bat garatu behar dugu, geroz eta bakartuago eta isolatuagoa nahi gaituztelako, eta guri alternatiba horiek eraikitzea dagokigu. Saioa naiz, 23 urte ditut eta zuzenbidea eta masterra ikasketak egiten dituen bitartean eta ondoren lan prekario ezberdinetan ibili naiz eta oraindik gurasoen etxean jarraitzen dut. Neri herrian emantzipatzea gustatuko litzaidake, baino alokairuaren presio altuak eta etxebizitza soziala lortzeko aukera gutxi eta trabak direla medio, ezinezkoa egiten zait oraintxe bertan nire bizi proiektua aurrera eramateko emantzipaziora salto ematea. Izan ere, nire aukera bakarra herritik kanpo joan eta soldataren erdia edo bieren bertan ustea izango litzateke. Noiz arte jarraituko dugu honela gazteok? Argi daukagu prekarietatea estrukturala dela. Eta pandemia honek prekarietate prozesu hori azkartu eta aurretik zetorren krisia azaleratu baino ez duela egin. Bitartean, gobernu autonomiko eta gobernu zentralek ez dituzte neurri eraginkorrak hartzen ari. Guk horren aurrean eraldaketa soziala eta burujabetza planteatzen ditugu. Horregatik, hau aldarrikatzeko eta gazteok larrialdi egoeran gaudela salatzeko, maiatzaren 7an Iruñeko kaleak hartuko ditugu.